izan. Eske zuzendari ez zaio ikusten. Bitxor, hor zaude? Oin da segundu bat bazegoen. Ah, bale. Bai, badago. Hola, onair ez doja... Onair, tio. Ja. Ba, ez da ikusten. Igual aldatu dute. Joan dan aste arte ikuste zan Onair. Bai, bueno, Bitxor etortzen danen ez da ikusten. Ah, Igual desberdin. Bitxorrek beste metodo bat aplikatzen du. Zuzendari ordea, hemen sistema bat desberdin. Oso ondo. Bueno, Vale, baina bagabiltza. Ikuste dut hor botin barra. Vale, ya está. Venga. Oso ondo. Aurrera, sartu sintonia. Aurkezpena itagoaz. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta aurkezpenean esan bezala, ostegunero bezalaxe gurean izaten dira sustatuko lagunak. Teknologia eta euskara uztartzen dituzten albistetxoak partekatzen dituzte sustatu.eusen eta horietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu. Irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai. Luistxo Fernandez prest, egunon? Egunon, bai. Zer moduz? Bueno, pues hementxe gaur ere entzungo ditugu eta ikusiko ditugu etorkizuneko edo iraganeko ahotsak gu ordezkatuko gaituztenak adimen artifizialaren bidez. Bueno, entzulei lehenengo aurkezpena egiten detena saioarena aurreratu diet, gaurkoan ere adimen artifiziala presente egongo zela gure saioan, Luistxo. Bai, gero eta hurbilago dago gure desagerpena. Hemen ordezkatuko gaituztela. Joan den astean, goiz hartan bertan detektatu genuen albiste bat, saiatu neginan konektatzen, ez zuen funtzionatu, baina uste dut oraingoan konektatuko garela, eta hementxe dago Google AI Studio. Bueno, holako pantailazo bat sortu dugu, baina ikusiko dugunez, gidoi hau sartuko da adimen artifizialak sortutako bideoan. Emango diot. Egunon guztioi. Egunon, Mikel. Egunon, Amaia. Zer moduz entzuten zait? Oso ondo, noski. Zergatik diozu? Badakizu, hau sintetizatutako ahots bat delako. Alegia, ez naiz bakarrik ahotsa, pertsona ere bai. Zer diozu? Ni ere ez naiz existitzen. Ez bai, eta orain edonok sor ditzake horrelako elkarrizketak. Ez alda? Izugarria. Harrigarria. Bai, harrigarria da. Baina zertarako? Aurrekoan aipatu nuen, iragarri nuen eta esan nuen, oporretara joaten garenerako, Luistxo. Bai, eta horrekin lotuta, beste albistetxo bat, oporretan joan edo norberaren ordezkapena egiteko ari dirala batzuk adimen artifiziala erabiltzen. Adibidez, Melania Trumpek, Estatu Batuetako presidentearen emazteak, liburu bat idatzi du. Bai. Txuela berak idatziko, baina ez hori bakarrik audioliburua ere atera du bere ahotsarekin. Ez berak bere liburu idatzi ez duen bere liburua osorik irakurtzen, baizik eta adimen artifiziala jarri diote eta Melaniaren ahotsarekin entzungo omen da. Ez dugu pasarterik ekarri, oso interesgarri izango da, baina bueno. Eta beste pare bat adibide, ez bakarrik ahotsa baizik eta aurpegia ere emanez, enpresa teknologikoen nagusiak, buruak, urteko balantzea ematen bideo batekin. Eta zertarako agertu ere, oporretan joan zaitezkenean daukasun diru guztiarekin, ez? Gidoi bat, segurazki beste norbaitek idatziko ziona, datuak, idatzi dazu hau, pasatzen duzu zure zerera, eta hortxe ikusiko, ikusten dugun, unetxo bat. Pentsatzen dugunen ez gaituela harrituko,
Badago, beste aplikazio bat badago, Bueno, beste harritu, tresna bat. ez dakit, da, Bai, erabilpen merke bat esango nuke. bai, baino... Alferrentzakoa, ez? Eta hemen agertzen da, Sebastian Semialkowski, Vale. bat bada zeruan, eta beste bat lurrean. Eta, Oh, hey, guten Tag and hola. hola, It's me, or rather, my AI avatar, here to share Klarna's Q1 2025 Abatarra. highlights. ni naiz, eta eman behar dizuet, Klarna, enpresa suediar bat da, eta nik emango dizuet orain, baina ez da bera. Ez da bera? Bera. Esaten abatarra dala? Abatarra da, eta, bueno, pues hau modan jarri da. Eta, benetan uste dute enpresa nagusiek lanik ez eginda, eta norberaren irudia jarrita, norberaren irudia hobetu egiten dela, enpresaren eta munduaren aurrean? Ba, hori sinistuko dute. Hori sinestuko dute, bai, eta iritsiko gara momentu batera hori normaltzat jotzen dela. Bai, hori da, programatzen didazu, bilera bat programatzen didazu, eta nire abatarra jartzen da alde batean, baina bestaldean ere bai, igual, Hemen, Luitxoren abatarra jartzen dugun egunean, Lanean, segurak bai. ere jarriko du berea, eta... Hori da. Kaixo, anaitze, zer moduz? Bai. Gertatu daiteke. Asteko albisteak, eta hola, bueno, gu ez gara horretara iritsiko. Gu ez gara... Ez. Espero dezagun. Espero dezagun, baino, bueno. Eta hola, bizien ahotsak bezalatxu, hilenak ere bai. Baldin eta aski material baldin badago, norberaren irudia eta norberaren ahotsa berreiteko, eta, bueno, zu irrati esataria izan da, zer esanik ez. Eta gainera, bueno, Twitchen eta YouTubeen ere, zure aurpegia ezagun bihurtu dugu, gu ere, meteorito bat eroriko balitzegu gainera, biok elkartuko gehiago batean. Programa berriz ere egiteko aukera. Hori da, hoixe egin dute, EITBek egin du Alaken izeneko podcasterako. Eta berregin dutena da Pello Zabalaren ahotsa. A ver, partekatuko du. Ahotsa Pello Zabalaren bai, ze meza ematen zuen guretzat, irratiaren zat. Eta Pello Zabala, ze zuzenean ematen da Arantzazutik, guretzat bakarrik, meza egunero, eta Pello Zabalak ematen zuen. Eta hau ikusi noenean, esan, begira, grabaketak, gurekin ez dira harremanetan jarri, hori esan barra dauket. Bueno, enpresa batek egin du, kompetentziari saldu. Badago, kompetentzia, euskal proiektuen artean ere bai. Bueno, hemen jarriko dugu, eta hortxe daukagu sustatuko albistean, hain zuzen ere, Arantzazuko biltzarraren berreik, eta trailer batzuk, audio hauek dira 8 atal, bueno, halako fikzio bat, euskararen historia, jatorria, bueno, badu interes pixkat, ez? Baina, egin dizkiozte trailer batzuk ere, irudiz, adimen artifizialeko irudiekin, eta, bueno, hor dago horietako bat, episodio batean Arantzazuko 1978ko biltzarra, euskararen batuaren biltzarra agertzen da, eta han agertu omentzan grabaketa bat, baina lehenengo jarriko dugu Pello Zabalaren ahotsa gogoratzeagatik, ez? Pixka bat, nola zan? Udaberrikoak, Paskoarekin zerikusia dute, ze Garizumako lehen astean izaten dira, eta orduan Paskoa nola izaten dan, ilargi betearen, udaberriko ilargi betearen ondoren, hoiek mugitu egiten dira. Batzutan lehenago, bestetan azkartxeago edo beranduxeago, aurten martxoaren 10 aldera dira. Temporak bere gaietako bat, guztiz faltsuak, baina, bueno, euskal etnografia lezio bezala hartzen genituen, Pello Zabalarenak, eta orain artifizialki. Gabon, adiskide eta lagunak. Hasi baino lehen, gogoratu bidaliren izuen gutunean jarritako baldintzak. Ez egin itzik, nahi ez badarra itzik.
bilkura honetara deituak izan zerate euskararen etorkizuna jokoan dagoelako. Azken hamarkadetan izan da Aitorren hizkuntza zaharra larriki kaltetu duen eraso ugari. Bueno, Badu. antza badu. badu. Iruditu zait euskara batuegi hitz egiten duela hor. Euskara larriki arriskuan erasotu. Bai. Euskara batua, etzan baka, gipuzkerazko aditz batzu sartu dizkiote. Baina oso garbia bezala. Bai, dezute, eta, baina, bueno, ahotsa lortua dago. Bai. Antzekotasun handia, bai. Ahotsa lortua dago. Eta, bueno, igak, biziak, danak ordezkatzeko moduan adimen artifiziala, eta euskeraz, bueno, pues, ondo, naturalago, Pello Zabalaren adibide hau, Googleek eman digun beste irrati berriketa hori baino, baina, bueno, pues... Iritsiko da hori ere. Bai, bueno, prosodia eta esate zaio, ezta? Eta uste dut, gero eta hobeto dijoala horren teknika, eta kontua da, benetan esaten dugun, hemendik aurrera, hau faltsua da, eta, bueno, faltsua, horrela sortu da, edo bestela, ze, azten dianean, horako klipak filtratzen, adibidez sortuak, baina norberak jarri dion gidoiarekin, bueno, Espainiako filtrazioen mundutxo horretan ikusiko ditugu, laster, vamos. Bueno, gertatu da ere, ze beti gertatzen da, onerako erabilidazuk, baina txarrerako ere. Eta badago estafa hoietako bat, non dei bat iten dizue, alako guk ikena ikan dei olako bat, bideo dei batekin, berez, zure zuzendariarekin hitz egitera zoaz, zuzendaria agertzen da, bere ahotsa da, baina ez da bera. Bai, esan dute, Txinan eta indituzte horrelakoak, ez? Eta spam deiak pentsa edo zuk izagutzen duten ahotsean, ez? Noski, eta hori izugarria da. Ja, dei bat jasatu duzu eta ez dakizu. Ja, zalantzan jartzen duzu beste aldean zin egongo. Momentu horretan ez gaude gu, baina igual beste batzuk bai, ez? Bai, baina gertatzen da onlineko erosketekin. Bai. Mezuz jasotzen duzu berez, zure paketea bertan dago, klikatu hemen, eta ez da. Bai. Eta deiekin ere gertatzen ari da, orduan... Bueno, hemen atento gaude, segure irratian eta sustatun. Horregatik zalantzan jartzen. Hemen argituko ditugu zalantzak, detektatuko ditugu arriskuak eta zelatuko ditugu, eta pista honak emango ditugu. Hori da. Primera. Referentzia bihurtuko gara. Segurtasun referente bat. Hori da. Bai, eta, bueno, euskara ipatu dugu, Luisjo? Bai, beti bezala. Bueno, horretaz jarduten dugu, normalean, teknologia eta euskara. Teknologia, euskara, eta gaurkoan euskara eta sare sozialak. Eta gazteak ere. Bai, bingo gatik alako titular optimista bat. Bueno. Ere pantalla bidez partekatuko dut. Vale. Hortxe irakurriko dugu, EAEko gazten, 43%ak euskara darabil sare sozialetan. Bueno. Eta gainera, hazkunde bat detektatzen duen inkesta bat, hau gazten euskal behatokia, hau da jaurlaritzak sustatzen duen adar bat edo hola, eta dauka gazte panela izeneko gauza bat, edo zeinek eman dezake izena, 35 urte arte, gazte zentzu zabal batean, eta inkesta hau, eta izena ematen duzu hor, 10.000 lagune baino gehiago eman dute, eta tarteka bialtze izute kuestionario bat edo, pentsatzen dut telefonoz edo izango dala, eta edo formulario batera sartu, eta eta gaur egunean inkestak eta egiten dira horrela, inkesta ziklikoak panela, esaten zaion demoskopia sistemarekin, eta 3 neurketa, 22, 23, eta 25, eta hoiekin dituzte panel horrekin, eta adin tarte, 15 urtetik 30 bost urteko 3 tartetan egin dute, eta guztietan 153. Oin, emakumezkoek gehiago,
157, 139 gizonezkoak, Mhm. Gipuzkoan gehiago, 154, eta Bizkaian eta Araban berdintxu. Baina, zer da euskaraz egitea sare sozialetan? Hori da. Hori galdetu behar nizuen. Hau da, aplikazioa bera euskaraz duzula, partekatzen dituzun mezuak, postak, euskaraz Euskainol idatzen pixkat egiten dituzu, duzula, kaixo, kaixo bakarrik jartzen agur, duzula, egunon, egunon, eh, ixe idazten duzula. Ez dakit. Beste datu bat, ni ausartuko naiz ematera, eta da, 100ak erabiltzen duela errera sare sozialetan. Hau, gu barne, demau. bai. Gu barne, bueno, ni enaiz ja kategoria honetan sartzen zuan haitze. 29 arte ikusten nahi naiz, ez. Vale, bai, Ez. ez da ere, bai, bueno. Ezta Bueno, pues inkesta interesgarri bat, datua hor dago, linkeretik joten zara eta basoa ziturrira, baina oso detailatua ere ez dago, ez dago Vale. metodoa azalduta. Eta izatez, bueno, gogoratu dit, badago beste lotura bat pasatuko dut, irudi zaldatuko dugu, eta hau da, iazko albiste bat. Eman genuen, bai. Bai, Ikusiker da beste panel bat, Euskal Herriko Unibertsitateak zuzentzen du, eta EITB, eta beste Dabide batzuk, eta beste erakunde batzuk ere parte hartzen dute, eta honek ere sistema berdinarekin funtzionatzen du, kasu honetan unibertsitarioak dira uste dut, Nafarroa ere, Nafarroa Unibertsitatearen bat ere publikoa baintzat implikatu da, eta orduan ikasle direnei ere gauza bera baimena eskatzen zaie, eta tarteka inkesta bat, ez? Eta Ikusiker du izena, eta telebista kontsumoa zertu genuen, eta erakutsiko dut, grafiko bat, telebista zelan kontsumitzen da, hizkuntzaren arabera, eta euskara 6ak kontsumitzen du. Bai. Gero ere, beti sartzen gara ez, gurpil horretan, eduki gutxiago daude, aukera gutxiago, edukia ez da interesgarria, ere bai, ez dakit. Bai, dare. Ikusiker pixkat fidagarriagoa, edo bintzat emate dituzten datuetan, eta zehatzagoak edo... Eta beste bat ere erakutsiko dugu, ikusi genuena, hau da, 106 eduki hori, gainera, zatikatzen duten lehen hizkuntza euskara dutenak, eta ez. Ez dakit, lehen hizkuntza euskara izatea ere, parametroren baten arabera ere definituko dute, ezta? Baina, bueno, pues, hor bloke bat ikusten dugu, eta euskara lehen hizkuntza dutenak ere 18. Bai. Orduan, bueno, Ikusikerrekoek egiten duten beste inkesta bat, sare sozialetan ze hizkuntza darabiltzun, eta igual beste zerbait irteten da, ez? Aurten ere ibiliko dira zerbaitetan, urtean egiten dute pare bat ikerketa, hemen sustaturako iaz agertu zen azkenengo honetan, telebista kontsumoari buruzkoa zen, baina, bueno, horixe. Optimismoa, bueno, bai, bizirik gaude, hemen gaude oraindik, baina, bueno. Bai, hori da. Baina ez dakigula, hori, erabilpena, zer guk erabiltzen dugula, edo kontsumitzen duguna, edo aplikazioa euskaraz dugun. Bueno, pues, galdera asko ditugu plazaratzeko. Hortxe, gora berak. Luxo, mila esker, hemen txabaituko du gaurko saioa, eskerrik asko esan bezala beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengora arte, esango dizugu. Bai, ordezkatzen gaituzten arte. Ai, ama, aio!